Kaixo, eta ongi etorri, Baobab eskulan txokora. Gaurkoan, zintzilik erakusten dutzuet, egingo dugun eskulana. Iaztri nengelara etorri naz, bertan zintzilikatuteko. Oso luzea da, lanadeko, baina merezi dau. Berziklatu egingo dugu barriro botilek, plastikozko botilek, eta eskulantzu honek urtengo duzku. Azteko prest? Guazen ba. Eskulan hau luzetsu da, eta zati handi bet aurreratute dekotu ja. Oin erakutsiko txuetena, olako bakoitza zelan indodan izango da. Eta horretarako beharko dugu zen materialak esango dutzu edaz segiduen. Lorak, plastikuzko lorak egiteko erabili nauen botilatzuen goiko zatie erabiliko dugu. Artilea edo lanea, zuk duzun kolorea, bolatxo batzuk, hau, txintxirritxu bet eta abaloriutzue kolorez bardinetakoak. Eta zuek gure duzu esan, zintak apaingarri moduan iteko. Erabiliko dugune bebai da. Kolea, zuri, transparentea, etxean deko zuena, eta kasunetanik kolaberoa. Beste zer behar bada, momentuen esaten joan naz. Hasiko gara. Hasteko, tapeari, potetxuen tapeari, zulotxu beti indotzet, eta bertan, sotz bat sartu dut. Zertarako, artilagaz forretan dodanean, zuloa ez jaten galdu gero. Hasiko naz. Lehenengoko zatie, kola beroagaz ingo dut. Eta beste guztie, transparenteagaz. Hasiko naz, erditik, eta borobilean, sotzan inguruan, pegau ingo dut. Kontuz, errebarik betiko lez. Goiko zatitzuegaz, alboak be, ingo dodaz, kola beroagaz. Behin, lehenengoko bueltak emon da, beste guztie, erreza da kola emon, eta behin puntu honetara luten, koleagaz hasiko gara. Ez arduretu, plastikue ikusten bada hemen saltotxoan. Gero, tapau ingo dugu zinteagaz, orduen, dauela bertan kasurik barik. Emango dugu kolea apurret, hola, liku zabalera baten, ikusten den, eta bueltaka hasiko gara. Errez egiten da. Listo. Heldu gana zazkedera. Eta, ebai. Puntetsu hau, kola beroagaz. Badeko
gure faroltzue. Ziketuten itziko guapurtzu bet kolea ondo pegata geratu daiten artigia. Zer ingo dugu hain? Lanparatzueri ipiniko txegu inguru guztien bai behan eta bai hemen estunean zintean. Beko aldean, besteetan, dekot, hauze. Apardin, hemen be. Kola beroa gazau. Ipinikot, hortzen, puntean. Edo inguru guztien kole eman, eta ipinikot. Hasierara heldu nazen alez, purtsu bet ganetik ipinteko itzi, eta ebarikot. Listo. Gane. Beko zatie, ipinite. Hemen goien beste zintea. Bardin, kole hartu, bestea hasioten inguruen, bardin, hasi, puntu batez. Hortze. Heldu naz. Ganetik apurtzu bet, eta listo. Badekot. Hemen dekogu, behar izan dugun, azkenengo faroltzue. Zein gotzagu hain? Eskegi egin behar da. Eskegiteko, nik neurri ezberdinetan neurtu dudaz ariek, edo artilez atiek, eta hemen tokaten jatena, naranjari tokaten jakona, hemen dekot. Azpien korapilutzu bet ipiniotzet, eta bertan sartuko dodaz, apaingarritzu batzuk, eta txintziritzu bet. Zelan, alambre zati bet hartu dut, erditik tolestu, erditik tolestu, eta artilea sartu dut. Horratz bat sartuko balitz moduen. Bertan, hasiko naz, txintxirriegaz. Neri korapilua demagotzet, eskapauko jatata. Hala? Azpien korapilotzu bete indotzet. Dain hasiko naz sartzen, txintxirria. Holatxek. Ostean, apaingarriek. Edo zein ordenetan. Behin zuroti sartute errez. Beraino. Hemen dekoaz danak. Eta oin zer? Oin. Hartukot botile puntea, sotzak endu, eta sotzak ondan zulotik alambrea sartuko dut. Behin sartute, barruko aldean, korapilo bat indakotzet, ostean, hop, desagertu jataz. Hori pasaz daita, neurri batean, besteagaz hartute edo, korapilo batein eta zulotik ez jatez kapako.
badekot, korapilloa inde, hemen be, bardin. Badekot. Hemen da, korapilloa. Eta tiretu erren, hor geratzen. Beste gauzetxuet, eta azken aia. Beste akaz batera, monta hori behar dut. Hau handi egiteko, besten moduen, plastikuzko botile baten goiko zatie da. Botile handi hau batena. Zer indotzet? Kontatu daz, zenbat ipiniko txeda zen, eta barruko aldean zuloak. Markado daz, ikusten ez den arren, hor dau, faltaiatana, eta hortik sartuko dut. Alambrea berau erabili, haien retietaz, erabili edo horratz bategaz espabere, eta bitartetik, telatzu honen eta botilien artetik, apurtxu ez zabaldu, ez da behar askorik, eta sartu zulotik. Hola, hemen alegin dukonaz. Badekot. Usten duzu ezelan sartu dudan? Hemen dekot. Diretu, tengo dozte artileak, eta ja, alambrea, kendu punten korapilotxu bat edo bi ingotxaguz, eskapa ez daien, eta badekogu, bakotxa bere lekure joan daitela, hemen deku gure zintzilikarioa, modu batera esateko. Hemen dago. Ezkeiteko, oneri handieri be, ipini dotzet artile zatiret. Nahi izan ezkero, nik kasunetan ez dotzet ipiniko. Hemen erditik be, ipini aliako zapaingarriek, txintxirriek, nahi dana. Akordau, barruko aldean be, korapillo txubidin behar dutzezula. Espa bere, eskapako da. Nik orduen, moztu, ez dutzetelako ipiniko zintzilikari horik ez ezer, apaingarririk, eta badekot. Zeimena da, honena. Hemen dauz eskiaran. Nahi dan lekuen, eskaiteko prest. Seguru nau, umetxuen baten gelan, ederto geratu aldala. Gaurkoa be, amaitu da. Berziklatu duguz behar izan ez duguzen plastikuzko botilak, eta eskulan polit batek urten dozku. Koloretsue, talaie, espero dut guztaria etzuela. Urrengoan ikusiko gara barriro. Agur!